Altxatzea. Mugimendu eta zentzu kontua da. Altxatzea aurrera egitea da. Nabarmentzea, garatzea. Ulma Lifting Solutionsen 40 urte baino gehiago daramatzagu karga garraiatzeko eta altxatzeko soluzio integraletan liderra izaten. Mugimendua efizientzia bihurtzen. Altxatze teknikak konfiantza bihurtzen. Berrikuntza soluzio bihurtzen, pertsonei eta erakundei aurrera egiten laguntzeko. Mugitzen eta beste maila batera iristen laguntzeko. Ekintza guztiei helburu bat jarrita. Altxatzea, gidatzea, lideratzea. Bidelagun izatea. Muga gainditzea eta xede berriak erdiestea. Gure bultzada ez da gelditzen. Modu jasangarrian hazten jarraitzen dugu. Garena berraurkitzen eta esperientziaren, berrikuntzaren eta konpromisoaren arteko lotura hori sendotzen. Lotura horrek zehazten du gure zerbitzua, garena. Entzuten, behar bakoitzera egokitzen. Gertu egoten eta benetako soluzioekin erantzuten. Egiten dugun horretan aditu izateak eskaintzen dizkigun aukera guztiak aztertzen. Urrats bakoitzean bidelagun izaten, konpromiso aktiboarekin eta hurbiltasunez. Izan ere, kontua ez da soilik soluzio material bat eskaintzea, gorantz doan bide batetik bidelagun izatean datza. Aurrera egitea, egunez egun hobetzea, eta beti gorago begiratzea. Ulma Lifting Solutions. Zure mundua mugitzen laguntzen dugu.